Instalazio elektriko eta automatikoetako teknikari zikloa 2000 prestakuntza ordutako erdi mailako zikloa da. Berau, lana edo egoera pertsonalak direla medio, bertaratze bidezko prestakuntza ezin egin eta instalazio elektrikoen alorrean lanbide kualifikazio bat behar dutenei dago zuzendua. Ikasle bakoitzak bere behar eta ikasketa erritmuei egokitzen zaion ikasketa ibilbide pertsonalizatua eraikitzeko aukera izan dezan, erdi presentzian modalitatean eskaintzen da. Ziklo honetako ikasketak amaitzean, B-tentsioko instalazio elektrikoak, eraikinetako telekomunikazio azpiegiturak, makina elektrikoak eta sistema automatizatuak montatu eta mantentzeko gai izango zara. Tituluari loturiko gaitasun guztien lorpena bermatzeko asmoz, online eginiko jarduerak bertaratze bidezko saioekin osatzen dira. Saio hauetara bertaratzea derrigorrezkoa denez, ikasleari errastasunak emateko ikastetxe kolaboratzaile sare bat dugu eskura. Instalazio elektriko eta automatikoetako zikloan, saio hauek arratsalde gaueko ordutegian egin ahal izango dira, lanbide heziketako ikastetxe integratu diren Usurbilgo lanbide eskolan, Gasteizko Mendizabalan eta Bilboko Elorrieta Errekamarin. Titulu honek, beste batzuen artean, elektrikari bai industria arloan nola eraikinetan eta antena eta telekomunikazio azpiegituren instalatzaile gisara lan egitea ahalbideratuko dizu. Ikastetxearen prestakuntza eredua, metodologia aktiboetan oinarritua eta eginez ikastera bideratua, ikaslearen jarraipena eta tutoretza pertsonalizatuarekin osatzen da. Neri iulik eskaintzitena da lana eta ikasketa konpaginatzeko aukera.